nik euskara eta esperanto hitz egiten dut. Ni parolas esperanton kai euskan. Ongi etorri, Bonvenita. eskerrik asko. Dankon. Kafesne bat, mesedez. Kafo con lacto. Kafo lacto. Kafo lacto. Bombolo. Bombolo. Oso erraz ikasten da. Erregularra da, oso simplea, dauka denbora simpleak eta denbora konposatuak ere. Konjugazioa da erabat erregularra, zen dute adibidez, nik maite dut. Mi amas, vi amas, zu maite zu. Bera, si edo li, osea, bera maite du, li, si ama, gu, ni, dana, bueno. Bizpahiru hilabetetan ikas daiteke nahikoa irakurtzeko, jendearekin zeozere hitz egiteko, nahikoa da. Badago esperanto ikasteko metodo bat, metodo txek deitzen dena. Metodo hori asmatu zen kongresuetan eta hori ikasteko beste hizkuntzarik gabe. Osea, guztiok aldi berean, adibidez, alemaniar bat, frantziar bat, rusiar bat, kongotar bat, guztiok aldi berean ikasteko. Orduan, ez frantsesetik, ez ingelesetik, ez baizik eta esperantotik esperantora. Metodo hutsa esperantoz. Aitor Arranak egindako ikasteko espalditik egin zuen, orain egingo du esperantoaren bidez, euskara ikasteko metodo bat egingo du. Eta iaia argitaratzeak dago euskara esperanto hiztegia, kriston hiztegia, jodia eta hori etrako da. Gudazkenean. Interneten badago ere bat. Logo dirua, eta benetako da, taperean. Agortzen denean goia zarean, zareko da, principios. Etxitxoloko estazioan barmaz, oni povas ne mortitziti. Latago estas trovaron. Yes, certe yes, estazioan barmaz. Ti el mundo irás, ti el amor.